Oraindik etzeko lanez eta seme alabak eta laguntzak behar duten senidetartekoak zainketa emakumeak gizonak baino gehiago arduratzen dira. Lana duten emakumeen erdiak, ordaindutako lan hori egiteaz gainera bost ordu edo denbora luzeago ematen ditu egunean seme alabak zaintzen. Landun gizonen erdiak ordea egunean guztira bi ordu edo denbora laburrago ematen dute. Laguntza behar duten senitartekoak zaintzeari dagokionez, emakumeen 161ek 3 ordu edo denbora luzeago ematen dute egunean. Denbora bera gizonen 126 baino ez du ematen. Bakoitzak bera gain hartutako zeregin arteko aldeak aiziarako duen denborarekiko gogo betetze mailan du eragina. Emakumeen laurdenak pozik ez daudela adierazten du.